Erditzeaz hitz egin behar dugu, etxean erditu ala ospitalean erditu. Badirudi ez duela honek eztabaidarako tarte handerik eman behar, baina eztabaida sutsuak sortzen ditu eta seguru aski ere inoiz gertatu baldin bazaizue zuen etxe bueltan jakingo duzue muturreko elkarrizketetara eta muturreko eztabaidatara joaten garela. Alako beharrik ez dagoenean dudarik ez dela. Zenbakiak borobiltzen hasita esango nuke duela 60 urtetik, baina oso urrutira joan naizela ere esango nuke onuntzako eztabaida dela, izan ere aurretik emakume guztiek etxean erditzen baitzuten, ezta? Eta orain dela 45 urte 60 asko jota hasi ziren ospitaletara joaten erditzeko. Aurretik etzegoen eztabaida eta ostean partuak gehiegi interbenitzen diran edo gehiegi medikalizatzen diran, zesarea asko dagoen, gutxi dagoen, horrek guztiak eztabaida hori ekarri du eta, etxean erditu nahiago duten emakumeak edo ospitalera joan nahiago dutenak eta bar. Magale izeneko elkarteak etxeko zerbitzua eskaintzen du erditze prozesu osoan zehar, hau da, bai, haurdunaldian hasi, erditzean bertan ere eta baita erditze ostean ere. Eta beraiek kontatuko digute zergatik diran bereziak eta batez ere esango digute beraiek batez ere errespetatzen dutena dela emakume bakoitzak egin nahi duena. Josune Ibargoien arratsaldeon, zu emagina zara? Bai. Eta oraintxe kontatuko diguzu Magale zer den, baina esan dudana, bakoitzak nahi duena, emakume bakoitzak nahi duena autua egin dezan da zuek bultzatu nahiko zenuketena, ezta? Hori da importantena, bai. Eta gurekin dago Clara Rosas, Kataluniatik etorri eta Euskal Herrian bizi zarena eta Josunerekin batera emagin lanetan aritzen zarena proiektu honetan, ezta? Hori da. Azpimarratu beharrekoa gauza bera, emakume bakoitza sentitu dadila bere buruaren jabe, erditzeko momentu hain garrantzitsu horretan. Bai, zalantzarik gabe. Eta Ainhoa Olano, gurekin dagoen beste persona bada, bere ez da emagina, berak beste kontu batzuk egiten ditu, baina gurekin dago, berak Magalekin bat egin duelako, eta berak bere lehenengo seme edo alaba, ez dakiz zer izan. Alaba. Jaiotzeko, etxea hautatu duzulako, eta etxean eduki duzulako umea. Bai. Duela zenbat denbora? Ba, iazko urtarrilan batean. Beraz, urtebetetxo pasata badauka, dana ongi joan zen, dana zure gustora joan zen, zuko oso argi zeneukan etxean nahi zendula. Bai, nire kasuan ez den esperientzi txar bat eukin ulalde zarretik. Aurduan gelditu horretin ikuste banekila, eta behin ja aurduan gelditu eta erabaki bat hartu bertzanean, nahiko argi eukin nun bai. Zuk nahiko argi eukin zendun, eta zure inguruak nahiko argi zeukan, edo gauza asko entzun zen ikuak? Ba, zorionez, bikoteak bai, eta oso garrantzitsua izan zen, apoio horren gatik ez. Gero familia eta, gehien bat bai, gurasoekin eta hola lanketa pixkatin berri izan dut, baina oso ondo baita ere, babesa beti, eta gainontzeko ez errazatu zuten egia esan, ez zitzaiten, asko inporta, eta erabakia aurrera eramatea erabaki zendun, esanak esan. Esan idazue, Josun eta Clara, zer da Magale? Ba, Magale bi emaginak osatuta dagoen talde bat da, orain dela urte bete gutxi gora bera osatu genuen, eta, gu bikoteak ezagutzen ditugu gutxi gora bera 20. astean, jarraipen bat egiten dugu. Beraz, bikoteak zuekin harremanetan jartzen dira, emakumearen haurdunaldiko 20. astean, esan dezagun, erdian edo? Ba, batzuk lehenago deitzen digute, baina eskatzen duguna da, 20. asteko ekografia eginta ondoren, gurekin berriro harremanetan jartzeko. Eta gero ja, bai, dena ondo dagoela ikusita, azten gara beraiekin prestakuntza, jarraipen bat egiten dugu, eta gero ja... Dena ondo dagoela ikusita? Hori da. Dena ondo espaldin badago ez ezue bat egiten persona horiekin? Ez. Etxeko erditze bat izateko, arrisku baxuko haurdunaldi bat izan behar da. Eta hau da, 37. astetik 42. astera izatea, ume bat bakarra izatea, buruz bera egotea, eta haurdunaldian zehar arazorik ez egotea. Beraz, zuek baldintza horiek guztiak eukibizten dituzue kontutan, zuek bikote bati, baietz beraien gana joan, eta hortik aurrera haurdunaldia hartatuko dezuela, erditzea hartatuko dezuela, eta erditze ostea hartatuko dezuela baieztatzeko. Beraz, hori argi eduki behar dute, zuekin bat egin nahi duten pertsonak. Ez nahi guzu, Clara, eta zergatik zarete ezberdinak, zergatik da Magale ezberdina beste ezagutu izan ditut, ez da, etxez etxe joan izan diren emaginak, eta agian ospitale batean lan egin, baina hortaz aparte, era honetako partuak ere hartatzen zituzenak. Magale, zergatik da ezberdina? Ba, guk hori egiten dugu besterik ez.
erabaki dugu bide hori egin profesionalki bezala. Uste genuen garrantzitsua zela hori egiteko, ba, gure indarra guztiarekin eta pasio guztiarekin, eta poliki poliki ere ilunpean egoera hori zegola, ba, pixkat azaleratu hori da, eta hori eztabaida sortu zergatik ez, eta aldarrikatu zergatik ez etorkizun batean, ba, Osakidetzan izatiko ere. Osakidetzak ere hau bultzatzea izan ere momentuz eta gauzak dauden bezala, zuekin umea eukitzeko autu egiten dutenak, zuek kobratzen dezuen ordaindu behar dute, esan dezagun hau zerbitzu pribatu bat dela. Bai. Bestalde batetik esan didazue, bueno, baldintza batzuk izaten dituzuela kontuan, hain zuzen ere arriskuzko aurrunaldi bat izan ez dadin, eta ondorioz, printzipioz behintzat, partoa ere arriskurik gabea edo dela pentsatzen duzuelako. Naiz eta gero partu bat edo zein momentutan komplikatu daitekeen, Josune. Bai. Zer gertatzen da parto bat komplikatzen baldin bada? Normalen aurreikusten da. Osea, gu erditze batean gaudenean horraren topadak entzun ditugu, amaren konstanteak behiratzen ditugu eta dena ondo baldin badoa primeran. Baina arazoren bat sortzen baldin bada, normalan aurreikusten da. Ba, taupada jisten dira, edo konstanteak aldatzen dira. Eta orduan, ospitalera bidaltzen duzu emakume hori? Bai, kasu horietan bai. Gure erreferentzia, askotan egoten egin iparraldeko herrialdetan, eta sarri-sarri entzun izan dut Neronek ere, adibidez Herbehereetan, era honetako autu egiten duten emakumeek, badaukatela etxezpian ambulantzia bat zai, edo zer gertatuko baldin bada ere, ezta? Berehala eta azkar hartatua izan dadin, eta ospitale batera eraman dezaten. Hemen ez dago horrelakorik. Ez, hemen ez dago horrelakorik, eta beste herrialdetan ez dakit, baina ni adibidez, Erresuma Batuan ikasi nun, eta esaten da, hor ambulantziak izaten direla etxe azpian, baina... Ez dira egoten. Gehiago da mitoa eta esaten zaiguna, baina beharko luke egon, Josune, ambulantziak etxe azpian, edo ematen du denbora normal, taupada jetxiarren ospitale batera joateko. Kasuan kasua ikusi beharko. Kasua kasua ikusi behar dira, baina gehienetan bai, eta esan dugun, azkenean gu profesionala gara eta gauza hauek ikusteko gai gara. Rosa, esan didazu, zuek erabaki dezuela ontara, denbora osoan ontara dedikatzea, ez adibidez ospitale batean eta ontan aritzea, ontara bakarrik dedikatzea, eta pixka bat ere ez tabai da mai gainera ekartzea, eta pixka bat azaleratzea badagoela, etxean eduki nahi duen, etxean aurra eduki nahi duen emakume multzo bat. Badago, ze zenbaki dituzue edo ze datu dauzkazue hau bai ez datzeko? Bai, adibidez, Euskal Herrian azken datua ditugu 2013an, eta gutxi gora bera egon ziren 23 erditze Euskal Herrian zehar. Gutxi gora bera. Etxean? Etxean, bai. Iaz guk eduki genituen 24 erditze etxean. Guk bakarrik gure taldea. Eta hori. 23 eta 24 erditze, zuen kasua iazkoa 24 erditze, 24 erditzeak 24ak arazorik gabe, edo momenturen batean joan behar izan zenuten ospitalera, edo gauzak nahastu ziren. Ba, 24tik lautan trasladoa egin dugu. Egin dezu trasladoa. Bai, poltsa portu zelako eta urtzikinak zundelako, eta bueno. Arrisku hori ikusi zen dutelako. Kaso hietan, erditzea etxean ez da posible. Zuek zergatik egin dezue etxeerako autua, pentsatzen dezuelako etxean eukitzea hobea dela, pentsatzen dut, kondizio batzuk baldin badaude behintzat, ez da? Bueno, nik ez dut uste hobeagoa dela. Emakume batzuentzako etxea aukera hona izango da, eta beste batzuentzako ospitala. Azkenean, bakoitzari lasaitasun gehien ematen dion aukera, hona izango da. Izan ere, sarri esan izan da, ospitaletan partoak asko instrumentalizatzen direla, emakumeak lotu egiten direla, ezin duela emakume batek nahi duen bezala aritu, eta kasuak egongo dira, baina niri ez zait alakorik tokatu. Nik Osakidetzan izan ditut nire semeak, dara mutila direlako diot semeak, eta oso ongi hartatu naute, eta oso ongi hartatu naute aurretik maginek partoiek prestatzeko, oso ongi hartatu naute erditzean, eta oso ongi hartatu naute gero. Esperientziak izango dira, danean bezala. Bai, ospitalen dauden emaginak oso gai dira, eta oso jatorra gainera.
Baina batzutan, ba, bueno, protokoloengatik gauza batzuk era batera eraman behar dira. Ze protokolo daude zuen ikuspuntutik agian ekidin daitezkeenak eta etxean umea izateko autua egiten dutenek pasa behar ez dituztenak, pasa, bueno, izan dezaketen alde peioratibo horretan? Ez dira hainbeste protokoloak, baizik eta jarrera, baina ez profesionalena, baizik eta kulturarena. Gu ospitalera ailegatzen gara eta ja bapatean bidurala eskatzen dugu, eta epidurala hori ondorioak dauzka gero. Espeño eskatzen dugu. Bai, bai, horregatik. Edo ez dugu eskatzen, baina zaukeran ematen digute, bai edo ez. Hori da, azkenean kulturaren arabera da. Edo zein kasutan, egia da ere, profesional askok, azkeneko unera arte, bueno, alegin egiten dutela, epidurala hori ez jartzeko, arnasketak lantzeko, hau da, ospitaletan ere ez da izaten iritsi eta lehenengo maila pasora ustean epidurala. Ez, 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 izaten da gehien bat emakumak ja iristen direla eta... Partoa martxan ondo jartzen denean, besteak beste. Hori da, agian urduritasunagatik edo ez dakit, baina... Zuek izan dezue seme alabarik? Ez, oraindik ez. Ez, oraindik ez. Epidurali gabe izan dezuzu? Bai, noski. Bale, bai, ez da hor txegeratzen nik epidurali gabe eta gabe, kinta gabe, eh? Orduan bau. Eta zemuz? Ba, ondo, oso ondo. Kin eta gabe, danetan posible izan zen. Pentsatzen dut, lehenengo gabe izan eta gero kin, ja parto bat ongi dakizunean zer dan, eta ongi dakizunean bultzatzen, agian anestesia jarrita ere badakizula nolako lana dan egin behar dezuna, tira. Hori ere ni persona bat naizan, nire esperientzia hori xeda kontatu dezakedan, eta ez beste, ez da? Esan didazue, gero eta jende gehiago urbiltzen dela zuen gana. Bueno, zuek ikusten dituzue profesional bezala ospitaletan gertatu daitezkenak, baina zergatik urbiltzen da batez ere jendea zuen gana, zergatik eduki nahi du etxean, Rosa? Bara, askotan izaten da intimitateagatik. Nahi dute bere erditzaren ritmoa respetatu eta nahi dute aldez aurre bere maginak ezagutu, harremanak bat sortu. Batzutan ere beste seme-alaba baldin badaude egon nahi dute elkarrekin hori bizitzen. Eta batez ere arrazoiak hauek dira. Esan dugu, zuk etxean erditzeko ideia hori aurdun geratu aurretik ere bazen neukala, ez da? Zure kasuan, zergatik nahi zen duzuk etxean nahi noa? Bueno, ni banaukana aldez horretik olako sensazio bat, baina gero bai aurdun gelditu eta ikustekoan, bueno, sensazio hau sensazio bada edo egitan nahi dut, ez? Ba, ausnarketa bat itezu, informatzezea. Eta, bueno, nik arginekan eukin nahi nula erditze natural bat, epidurali gabe, medikalizatu gabe, ba, bizitzeko bere gordintasunean, naturak diseinatu bezala, ez? Ulertu detelako prozesu natural badala, nire seksualitatean parte dan prozesu bat. Eta gero baitare, argineukan nahi nula izatea erditze kontziente bat, nire gorputzakiko autonomia batekin, eta ni eta nire alaba izango ginena protagonista. Orduan, bi aukerak ospitalea batetik eta etxe bestetik ondo aztertuta, konturatu nintzen, gehiago bermatzez dela hori etxeak, ospitalea baino, ni, pixka klarak esan duna ez, seguruago sentitzen nintzalako, intimitatean eukalako, iruitze zitzaitelako lagundu behartzeaten profesionalak, emaginak, pazientzia baldin bat zeukaten eta errespetua baldin bat zeukaten dena ondo jungo zala. Eta ala izan zen. Edo zein kasutan ospitaletan ere, bueno, esaten dugu bakoitzaren esperientzia izango dela, baina pazientzia eta errespetua ere badute. Bai, zalantzarik gabe, Bakarrik egia da, batzutan hor sartze diala igual faktore aleatorio gehiago, ez? Nik esaten onjo, eta ospitalea juten aizen egunean jende asko badao, eta oiek ez badao, eta presa baldin badaukate, edo justu tokatzez daiten emaginakin ez baldin badaukat filin bat, eta urduri jartzen banaute. Eta gero, aparte, ospitalek berez ere, tresneriak eta etzaizkit asko gustatzen. Beraz, zuk hor lautatu zen duen, pozik zaude, berriz beste seme edo alabaren batea edukiko bat zen du, baldintza berak baldintza dira. Bai, beti Josunek sandako baldintzekin. Baldintzetan, errepikatuko zen duke argi eta garbi. Bueno, erditzea oso momentu garrantzitsua da, dudarik ez da, eta hortik aurrera ere badaude urrats batzuk, umea garbitzearen, umea titian kartzearen, zilborrestea moztearen, belaxe umea amaren besotuan jartzearen, eta hainbat kontu
garrantzitsutzat jotzen direnak, eta pentsatzen dituzuek bermatzen dituzuenak, aipatu dudan bezala. Bai, horixe. Horixe, eta, bueno, ba, aldik eta binkulorik azkarren egiteko umearekin, eta aldik eta umeak sukzioa aldik eta azkarren martxan jartzeko, eta bat, ez da? Gu beti saietzen gara, justo, umeateretzen ari den momentua, intimitatea babestea, eta, bueno, bikotea protagonista da momentu horretan, orduan lasaitasuna eta goxotasuna, eta, bueno, justo aurra ateratzen den momentuan, ba, azal eta azala jarri, giro goxo bauki, eta pazientzia eta respetu gehien bat, baina bai. Badago beste kontu bat tarte hortan gertatzen dana, eta da episiotomiaren kontua, ez da? Askotan oso zabalduta dago, ospitaletan ere azkarrago, eta bidea errazago irikitzeko, episiotomiara asko zere errazago jotzen dela, eta asko zere lehenago egiten dutela. Zuek hortan saiatzen zarete, ez episiotomiarik egiten pentsatzen, baina behar duenari egingo diozue. Larrialdien bat baldin badago, egingo genuke, baina oraingoz ez dugu egin. Ba, 24 erditze izan ditugu, azkeneko urteentan, episiotomiarik ez ditugu egin, bi desgarri izan ditugu, josi ditugu eta listo. Prestatzen dituzu eta trebatzen dituzu emakumeak episiotomiaz egiteko zonalde hori masajez eta igurtziz eta haurdunaldian zehar lantzeko pentsatzen dut. Bai, oso garrantzitsua da erditzeuna bat eukitzeko asko lando behar duzu haurdunaldin zehar. Bai, bili behar duzu, perineo lando, elikadura ere oso garrantzitsua da orekatu bat izatea. Ez gehiagik izentzea ere bai? Hori da. Hori da. Azkenean, erditze bat normala baldin nahi badezu, balandu berdezu ere. Eta hori ere da, 20. astetik, zuek persona horrekin lantzen dezuen beste aspektu bat, ez da? Bai. Umea jaio da, jarri dugu tuitian, egin dugu minkulo hori, goxo-goxo gaude, eta gero ja, azilborestea moztu behar da, eta gero datoz egun batzuk, normalean komplikatu xamarrak izaten direnak, tamaina hartu behar diogulako jaio berriari, tamaina hartu behar dugulako bikotean sortu den hirugarren pertsona horri, kanpotik etortzen zaizkugulako pertsona batzuk, punturik ez palin badaukagu oso ondo, puntua balin badaude mingarritxoa da, esnea igotzen da batzutan oso erraz, beste batzutan esnea igotzen denean, min egiten duta, koste egiten da umea titian jartzea, eta hori ere, emagin batekin edo dakin persona batekin, pentsatzen dut, askoz ere, erresiagoa izango dela, nahiz eta, zuen antzeko esperientzia, edo zuek bezalako profesionalak etxean eduki ez ditugunok, emaginak egertu izan ditugun, ne? Bai. Hori dana zuek etxean, etxera joanez lantzen dezue? Bai, justo erditutan daren gu, normalen etxean gelditzen gara, 4 edo 5 ordu gehiago, eta edoskitzean laguntzen dugu, edoskitzean eta behar dutenean. Behar dutenean. Ta gero, urrengo gunean, bueltatzen gara, berriro, errebisio bat egiteko, emakumeari, aurrari, edoskitzean laguntzeko baita ere, eta gero, 5. egunean gutxi gora bera, bueltatzen gara baita ere. Justo esnea egotzen den momentuan, importantea delako babes hori eukitzea. Nola joan zitzaizun zuri edoskitzea? Ondo egokitu zen zure alaba, ongi egokitu zen etorri zitzaizun esneko purua eta umeak hartzen zuena, edo pixka atola esplosiboa izan. Bai, bueno, erditu eta gero azala-azalakin euki genuen, eta beha egia esan oso berezia da, ez, ikustia nola gainean dakazunean, beha pixkanaka bilatzen duen bere instinto edo sena horrekin. Eta, bueno, egia da, hasieran ez ginela oso ondo manejatzen, Josun eta Klara ibilizian hor laguntzen, eta behin oiea sartu ginean goxo-goxo, antxe hartu zuen lehenengo aldiz, osea, pare bat ordu edo pasazian, eta gero jaurrengo gunetan bikain. Ba, igoatzen aiz, Klarak esan ziala hitz bat, hemen dikan bi edo irugunea, sentituko zea poderosa, hitz hori ez zaitaztuko. Eta bai, baina gaur arte gaur egun hemen dikan, titia emateia. Bueno, hori egoten dira batzutan gretak, egoten dira egun batzuk mingarriakoak, pixkanaka, pazientziakin, ukendu batzurekin, argizariarekin, sendatzen eta pasatzen joaten direnak, eta hortan gertu edukitzea ere, behintzat inoiz onelakorik gertatu etzaien emakumei, hau da lehenengo umea izan dutenei, garrantzitsua izango da, bat baino gehiago izan dutenek, beste trebezia batzuk ere izaten dituzte, eta badakite nola egin eta nola... Esperientzia asko egiten du. Esperientzak garrantzia handia dauka egia da. Bueno, zuekin harremanetan jarri nahi duenak, zer egin behar du, Josune eta Klara? Gure webgunean, adibidez, dela magale.eus,
edo bestela Facebookean, bai, Facebooken ere gaude, edo Googleen, edo ez dakit, hitzaldiak egiten ditugu, noizean behin, ba, 2 hilabetero, edo 3 hilabetero. Magale jarri eta aurkituko zaituzte. Bai. Oso ongi, ba, segi kontu honetan, ikusiko dugu pixkanaka, bueno, ba, Osakidetzak eta bueno, ba, bide, da, ospitale publikoen bideak edo osasungintza publikoak ere onotza urratsak ematen dituen, seguru aski eskariaren araberako zerbait ere izango da, eta pentsatzen duzuek ere landuko duzuela kontu hori, eta bueno, ba, gero eta ama gehiago izan hori nahi dutenak, ba, bultzada gehiago ere izango dela, ez da? Bai, bai, ala dirudi. Eta, bueno, horren aria baita ere, ba, kasualitatez, ba, bera, larun bat ontan, Donostian dago, Donostiako Lugaritz kulturgunean, dago Loba dokumentala botako da, eta ondoren egongo da, gai honi buruzko, ez da, bai, olako solasaldi bat, ni egongo naiz, Klara Daiosun ere bai, ginekologo bat ere bai, eta dokumentaleko autorea, eta... Ba, gehi horri buruz jakin nahi dunak edo itzen nahi dunak, ba. Egia da, hainbat ginekologo ere, bueno, ba, ontan oso murgiltzen hasiak direla, eta iruditzen zaiela, ba, urratsak eman behar direla zentzun ontan, eta beste herrialde batzutan dauden aukerak ere bermatu behar direla, ba, erditzea gauza naturala izanik, normalean emaginekin lasai-lasai egin daiteken zerbait dela, baina, bueno, ba, gauza komplikatzen baldin badira beraiek ere, bueno, etxetan laguntza eman dezaten, eta seguro eski da prozesu bat, bueno, ba, orain dela 20-25 urte izena eztabaida, oraindik ere eztabaida dagoen honetan dagoena, baina seguru aski, ba, datozen urteek beste zerbait erakutsiko digute. Ainhoa, ba, disfrutatu zure alabaz. Bai, bai. Goxo, goxo. Eta Clara Rosas eta Josune Ibargoien eskarrik asko bioi etortzeagatik, eman dizkigu zuen argi bideak emateagatik, eta zuekin harremanetan jarri nahi dunak, Magale jarri interneten, eta seguru aurkiriko duzuela, bai nora jo, eta bai bereiekin hitz egiteko aukera. Eskarrik asko, bai.